Isilun etxo bat gorde, urte askotan auzo honetan euskararen alde eta orokorrean Donostian euskararen alde hainbeste eman digun Isidro Joldiren omenez, duela egun batzuk utzi zigula. Orduan, segundutxo batzutako isilunea eta txalo zaparra bat eskatuko ez gero, bale? Chalo ate Isidro Garbi, eskerrik asko. Bueno, eta berak jaia maite zuelako, eta kirola eta ba, egin ezagun lasterka, euskeraren alde, bere alde, eta hori zen. Bueno.